Kaixo guztioi. Bideo honetan, hasiberrientzako kriptografia etorkizunak nola eta non negoziatu, erregistro bonusa nola lortu eta zure lehen etorkizuneko negoziazioa nola ireki ikasiko duzue. Dena azkar eta erraz azaltzen saiatuko naiz. Hasiberrientzat, Binance da aukerarik onena. Negoziazio tresnen aukerarik zabalena eskaintzen du. Binance plataforma indartsu eta fidagarria da. Hasiberriei hasiera seguru bat izateko behar duten guztia eskaintzen diena. Sinpletasuna, segurtasuna. Likidezia eta kriptografia erosketa sinpleetatik, finantza transakzio konplexuagoetara pixkanaka hasteko gaitasuna. Gainera, Binance munduko kriptografia trukea da. Arreta. Bonusa kontu berri bat erregistratzen duzunean aktibatzen da, beraz, jarraitu bideoko argibideei. Kontu bat sortu baduzu, ezabatu eta berri bat sor dezakezu. Bideo honetan erakusten den bezala, zure cashback bonusa aktibo dagoela ziurtatzeko. Konturik ez baduzu, jarraitu dezagun erregistroarekin. Goazen Binance truke webgunera. Joan izena emateko formulariora. Idatzi zure helbide elektronikoa. Ondoren, gizakia zarela egiaztatu behar duzu. Ondoren, zure posta elektronikoa berretsi beharko duzu zehaztu berri duzun helbide elektronikora bidaliko zaizun kodea erabiliz. Ondoren, pasahitz bat asmatu behar duzu. Hurrengoa, urrats oso garrantzitsua, orrialde honetan bonus kodea sartu behar duzu. Bideoaren azpian deskribapenean egongo dena. Kode honek 20ko cashback bonusa emango dizu spot tradingean. Ondoren, zure kontua egiaztatu beharko duzu. Ez kezkatu, prozesu azkarra eta intuitiboa da. Egiaztatu ondoren, zure merkataritza kontua aktibatuko da. Eta geratzen den guztia, zure saldoa kargatzea eta etorkizuneko kontratuetan negoziatzen hastea da. Zure saldoa kargatzeko, egin klik deposite botoian eta hautatu kargatzeko metodo eroso bat. Hobe da, BIP erabiltzea. Hemen zenbatekoa dolarretan adierazi eta zuretzat egokia den ordainketa metodo bat aukeratu behar duzu. Jarraian zerrendatutako aukeren artean, kontuan hartu ez bakarrik truke tasa, baita valorazioa ere. Ondoren, zuretzako egokia den aukera hautatu eta buy UST botoian klik egin behar duzu. UST edo Tether, stablecoin handiena da, AEB-tako dolarraren bat erlazioan lotuta dago eta bere baliokide digitala da. UST beharko dugu etorkizunak erosteko eta saltzeko, bideoan geroago erakusten den bezala. Buy UST sakatu ondoren, ordainketa argibide intuitiboen arabera osatu beharko duzu. Ez dut hau orain egingo, dagoeneko UST daukadalako nire saldoan. Azkenik, ez ahaztu transferitu, jakinarazi saltzaileari sakatzea. Saltzaileak ordainketa jaso duela baieztatzen duenean, funtsak zure kontuan sartuko dira. UST zure funding kontura iristen denean, zure futurez kontura transferitu beharko dituzu. Horretarako, joan etorkizuneko kontratuen merkataritza atalera. Aurkitu botoia transfer. Ondoren, aukeratu nora transferitu nahi duzun. Funding eta non. USDIM, futurez. Hori da, zure funtsak zure etorkizuneko kontuan daude orain. Orain zure lehen eragiketa egin dezakezu. Eros ditzagun Bitcoin etorkizunak. Adibiderik errazena erakutsiko dizut. Lehenik eta behin, palanka aukeratu behar dugu. Bits palanka hautatzen dugu, zenbat eta palanka txikiagoa izan, orduan eta txikiagoa izango baita gure diru guztia galtzeko aukera. Orain, gora edo behera posizio bat ireki erabaki behar dugu. Ireki dezagun posizio luze bat, hau da, suposatzen dugu Bitcoin igoko dela eta irabaziak lortuko ditugula. Orain, erosiko dugun prezioa zehaztu behar dugu. Erosotasunerako, egin klik eskuragarri dauden prezioetan. Hautatu 100eko volumena posizioa guztiz palankatzeko bits palankarekin. Eta egin klik buy long botoian. Hori da dena. Gure merkataritza irekita dago.
Denbora baten ondoren, prezioa igotzen ikusten dugu, eta orain gure posizioa itxi eta gure irabaziak blokeatu behar ditugu. Horretarako, egin klik merkatua botoian. Zorionak, zure irabaziak blokeatu dituzu. Hori da bideo honen guztia, eta galderarik baduzu, utzi iruzkin bat eta laguntzen saiatuko naiz. Agur guztioi!